Aizu, ostiralean jai. Bai. Langileen eguna. Hori da? Egingo dugu zerbait? Joango gara Zumaiara edo Mutrikura? Zumaia eta Mutriku, ze plan honak? Enaiz inoiz joan herri horietara? Jo, oso politak dira. Eta nola joango gara ara? Zumaiara trenez. Baina Mutrikura ez dakit. Trena ez da Mutrikura iristen. Aix. Debara trenez, eta gero autobusez Ondarruara, ez trenez. Xabi, zure familiaren furgoneta ez dago libre, ez da? Gurasoek erabiliko dute, edo lierrek. Ona. Galdetuko dut. Furgoneta libre badago, asteburua kanpoan pasako dugu. Furgonetan lo egingo dugu? Bai? Etorri nahi duzu? Bai, noski, animatuko naiz. Asteburu honetan furgoneta libre? Boizi, libre. Ze ondo! Ostiralean, maiatzaren batean, furgoneta hartu eta Zumaiara joango gara. Langileen egunean, lanik ez. Zumaiara joango gara eta Itzurun hondartzan eguzki hartuko dugu. Eta ez badu bero egiten? Bero egingo dugu. Bai, bero egingo du. Eta San Telmo ermita bisitatuko dugu. Eta ogitarteko bat afalduko dugu Flix ondoan. Bai. Eta gero... Furgonetan lo egingo dugu. Eta larunbat goizean... Hondartzan gozalduko dugu. Eta Sakoneta hondartzara joango gara oinez. Eta euria egiten badu? Ez du euririk egingo. Ez du euririk egingo. Sakonetara joango gara oinez eta arratsaldean Mutrikura iritsiko gara. Eta tabernetan pintxoak jango ditugu. Sardina, txangurrua... Eta hurrengo egunean, igandean, itsasoan bainatuko gara. Bai. Eta surfa egingo dugu. Ezkara aspertuko, Itxaron, surfolak lierrek dauzka. Idatzi lierri? Bai. Zumaiara trenez? Zumaiara trenez.